Bai, bai. Bale. Bueno, bai. Bai. Nun, bai. Ez. Bai, bueno, hola pentsau ezue, mozorratzean, nire etxik ondo, Aurrera, bai. Bai, niretik aurrera. Hoi da. Bai. Beldurra, mesedez, Zela esango ni beldurra zombi mozorro batei. Ez banik errez beldurtzekoa, ez pentsa. Bai. Beira, atzo bertan, bildurrezko pelikulat ikusten honin zuen. Eta bukaeria zela ezin eban ikusi, azkenean grabatzela eban. Bai. Zen Netflix da, zen Netflix, VHS. Horrek niri sekula ez dut falla. Bai. Bueno, venga, gero arte. Bai, bueno, oin, etxian bakarren agola aprobetxe baz, pelikulaen bukari ikusten oiak. Bai, venga, agur. Ni beldurtu? Kago la leche. Etxe gari falta. Beldurtzia. Kago la leche. Yeah.
Tío! Hostia, toka, Ze, gustora ez, telebizioa ikusten. Errepa batu barik, afaixa gertatzeke, hautza besto zukendu. Rumbia pasado zumbien kuartuan? Zu, aberre, berdintasuna, berdintasuna. Gure Pavaroti. Lagaizuz tontoke izakitziai eta ekin etxeko lanei. Berdintasuna. Atzalde hau zuri ere simpatika. Apa, Irati, ze moduz? Ni? Ba, ez oso ondo, tia. Ez que gurasoak dena ulertzen. Koteraino nago ja erena. Txeba? Ba, ez toztelako kaso ikitzen. Bai, nik esaten dotzet. Nire gustatzen jatena, dantza itxia dela. Eta eurak ezet. Hori ez dela bizimodua eta jarraitzeu karreriakin. Eta ni hemen egun guztia musikiakin engantzuta. Non, YouTubeen? Ah? Ba, ontsa ikusiko. Bale, venga Irati, agur. A ver. Adel. Hemen dago. I let it fall, my heart, and as it fell, you rose to claim it. It was dark, and I was sober, until you kissed my lips, and you saved me. My hands, they're strong, but my knees were far too weak. Stay in your arms without falling to your feet, but
your name. Well, ain't with you, I could stay there, close my eyes, feel you here forever. You and me together, nothing gets better. 'Cause there's a side to you that I never knew. All the things you said that were never true. And the games you play, you would always win, always win. But I set fire to the rain, watch it burn. I saw touch your face, let it burn while I cry. 'Cause I heard it screaming out your name, your name. I set fire to the rain, and I threw us into the flames. Then I felt something die, 'cause I knew that it was the last time, the last time. Sometimes I wake up at the dark, the heart you called must be waiting for you. Even now when they're already over, I can help myself from looking for you. I set fire to the rain, watch it burn. I touch your face, let it burn while I cry. 'Cause I heard it screaming at your name, your name. I set fire to the rain, and I threw us into the flames. Then it felt something die, 'cause I knew that it was the last time, the last time. Oh, oh no, let it burn. Oh, let it burn. Let it burn. Ze? Ez neska. Hautzak entzera bakarrik etorri naiz. Gure txoko Winnie Houstonek ez da huitzen da. Gabon, Ze, kasu ipez? Ezeo se paso gatzuala? Ba, ez aita. Eskolan arazoren bat? Ez. Lagunekin? Ez aita. Ez da gehi, neskamatekin? Baina, ez. Boluko Rubisa horrekin. Jo, Vale, bueno. Ez da gehi. Zu, ez die esango kontu sexualak ez? aita, mesedez, Vale. Bakirik jakin desun, kontu sexualak badira be, nerekin kontau zeinkela. Haitza modernuak oso, Gaur egunekoa. Bai, modernua gauza batutarako. Venga. Ze pitxin. Ta zu ondo zare? Ba, ez, ama. Ez nago ondo. Ea, ze gertau jatzu eba? Ba, amaiakin, laga indotela. Ai, zelako penia. Baina, ze gertau da? Ze? Ba, ni ez nagoan gustora. Eta, esan indotzat, eta berak ez da ondo hartu. Baina, zela zan jatzu, oso zakarrala. Ba, ez. Suabe esan jat.
azken finean gizaki hutsa gara. Barearen ostean datorrek aitza, uda berririk ez guretzat. Denborak aurrera etengabia, gaztan alen baino lehen aska gaitezan. Ez dakigun dagoen hoberena, gaztan alen baino lehen aska gaitezan. Bilakatuta, ohartu gabe heldu gara mugara. Mundua jauzi zaigu gainera, maitia lehen baino lehen aska gaitezan. Ez dakigun dagoen hoberena, bila dezagun beste lekuetan. Bai, zindagizut, ez dizudara inoiz gezurrik esan eta zaude ziur, ezin izango zaitudan aitortzen dut, izan zarela ene bizitzaren onena, baina orain maitia lehen baino lehen aska gaitezan. Zindagizut, ez dizudara inoiz gezurrik esan eta zaude ziur, ezin izango zaitudan ahaztu inoiz. Aitortzen dut, izan zarela ene bizitzaren onena, baina orain maitia lehen baino lehen aska gaitezan. Bueno, zula zai, ondikan nastia za eta aukitzuko duzu baten magustokoa. Baina ondo okeratu. Ala, guazen afaltzera. Koldo, Ane, afaltzera. Seré tu amante bandido, bandido. Corazón, corazón, Valerí. Hombre, Kontxi, ze, Ba, ontsen afaltzera, bai, ze. Guri, ez da izango. Bidelkarreko sosketea toko jakula. Baina ez gogoratzen zein zan Sarisa, ez? Zer? Eskoziara viajea. Ez da izango. Bale, ba, eskerrik asko.
Ala guapa, gero arte. Gabon pasa. Eskozia bidaia? Hau da suertia, hau! Kriston premisua zu. Kriston premisua. Da zu eze. Ezate posten ala. Zela, ba! Familia hau pizkat alrebistuta da belazken aldizan, Bakizu eze etorreko ondo? Opor batzuk danok batera. Urrungo asteko zubitzan, maleta prestau eta larrañagatarrak bagoiaz Eskoziara. Eta punto! Saka.
Bidaia, pizkat traketxu esan da azkenian, Hombre, itxako, ez dau jaku, zoruan pare ibilizalako. Ni nintzen akordatzen, hemen eskerretik onduzitzen da bela. Ze kulpa daukanik, honek arrebez batzuk badira. Bueno, lagaizu itxapakian, Badakizun zelakua dan da. Jo, eharra, Jo, kosta joko eltzia baina, berez izan dago, Jo! Hene, ze jartzen da hemen? Written at the night in the castle live performance. Hori ze da? Galdetu jozu horre kontrolatzen ditu asunto inglesak. A ber, iluntze beldurgarria gazteluan. Jo, garbi da. Bildurrezko espektakulo motan komendako gabian. Ez ezabizte baina. Ez ebez. Aitxai esango ez ebez. Eta seguro barre batzu botako itxupula. Hala, guazen gazteko ezagutzera. Welcome. Good evening. This is a lifetime in Nuremberg, and enjoy the show. Zesaten da. Ez da, ni eskosesa ez dut, asentu hori ez dut ondo az... Aurrera, barrura. Hello. Enjoy the show. Hello. Majua, tipua. Mira,
Henry B. A ber, aita. Zelan Henry B. Henry V. Palito. Ba, Henry zeigarrena erromatarrez. Hombre, bromatara bilena, Ni erromatarren buruz asko daki gero, Ja. Gladiator, Ben-Hur, Espartaco, yo Claudio... Ni erromatar pelikula pila ikusi ditut, Zeintzazu? Koluak hemen bebai ala. Baina zeintzazu? Mire, antzolakoa.
Zure lehen guzinean kuadriakoa? Hombre, mire, Ondo, Ze moduz. Ondo. Eta zeintzen duzu hemen baina? Joe, inglesa ikastera etorri nintzen, eta dantzak, hemen, diru pixkatateratzeko, eta zu? Jo, guri familia ize eta zozketa bat tokau jako. Bidaia, Ona. Eskoziara. Eta bakarrik etorri za? Ez, familiak etorrega, urtia bizte. Ama, Ze? Beitzu, miren lehen guzinean kuadriakoa, antzolakoa. Umbri potxola! Zeitzen duzuzuk hemen ba? Bueno, dantzan, espektakuluan, inglesa ikastera etorri nintzen eta diru pixkatetaratzeko. Eta zuek ze, hemen zarete irixan ala? Bai, zentruan gare hotel batian. Nahi bozuek hau bian buelta bat emun geike? Nik ezagutzen dut, ja, irixa eta erakutziko zuet. Bale, gurati bai. Bale, aldatzera noia eta hemen egongo zate? Bale, ontsen dator. Gerarte. Luzan dite baino. Zuen bila ibili naiz, Zein duzue, zombi horrei ies egiteko. Horre eskuto gazatzean iesin deben erarte. Baina beriara da hemen berriz, Zeo zein bio, Urbe inkatua, gatza... Zerbait egin bio, Bai. Badakit, eskudu eta espat hartuko hemen. Baina... Benetan dabil, Bai. Venga. Guazen zombien bila, Mourinho que esaten dauen bezala, la mejor defensa es un buen ataque. Aita, hori ezeban Mourinho esaten, hori aintzinako ezaera txinoa da. Gaizera, txinuak dana kopizatzen dabe. Hori be, seguro Mourinho kopizatzen dotzela. Venga, guazen, zombi eta fantasmaren bila, guazen! Ama? Dago pentsatzen apuntatze horri bertxakulunka. Kabeste bukatu. Klase da.
come with me. Yeah. Nire family. Zein da soro hau? Gure aitza. El mismo. Eta ze pasatzen jako? Ba, pentsau da bela, zuek benetako zombixak zinatela. Baina, jatzu esan ezetz. Ba ez, betatzen ginoan barre piskatiko ginoela, baina uste badala garaixa esateko ja... Ez? Bai. Koldo! Ona! Ba, baitu, aitza. Miren da, antzolakoa, lehengusina kuadriakoa. Eta zombixen espektakuluan parte hartu dago. Zombi, espektakulo, zombi. Ese pentsa guzue, ba. Adarra jotene bilinez, zuen barre pizkatitzeko asmoz, dipe antzerki pizkatin dute. Zer pentsatzen dozuela, indezela konturatu ala. Ni zehitxoa konturatu naiz. Benetakoak ez ziela. Ze uste duzue, ba? Nik eozein gauzaken bildurtzera ezela da. What are you doing with this? Leave that place? Come on. Vale. Osea, hau da, zure familia. Nere aitza. Ja. Bueno, denbora asko elkar ikusi gabe, ez? Jo, bai. Nik uste dut azkenengo aldiz egon ginean antzuolako gau haure izan zala. Bai. Ondo pasau ginoan, Bai, baina, bueno, berba besterik ez ginunin. Berba? Eta nerekin tonte hau zinuan, pixka. Bai, baina, bueno, ondo pasau ginun, Bai. Eta hain zetan zabiz, ba? Ikasten? Bai. Baina, bueno, amaiakin, nire aurreko neskiakin, laga indot. Bueno, nahi dut esan, ba, sentitzen dut, eta hori. Eta orain, ingenieritza ikasketak bukatzen, eta datorren urtean, Erasmusera jungo naiz. Erasmusera? Bai. Ba, hemen Kriston Unibertsitatea dago, Eta Kriston jergia. Kriston ambientia montatzen dugu gauia. Bueno, esaten dut sin más, Zuk jakitzeko, sin más. Benetan? Bai. Oso gustora jungo nintzen, ikastera, unibertsidadera, eta... Baina, klar, hemen euri asko egiten dago, ezta? Ba... Bergaran bezala, ez da? Eurisa! Zure Eurisa, pila gustatzen gatu numetan, Jo! Gogoratzen zara, zela bestekin joan, Singing in the Rain. Aita, ez. Abestu zuk? Nik, abestu, ez. Makina aldiz kotxeko bideietan, entzuten ginoan abesti hori. Benetan? Bueno, dei izan da, abestia baino betik dantza itxe guztu fabixo, Jende Kelly bezala. Ez. Venga, abestu mesedez. Nik? Venga, ez. Ni lagundu dutu. Zuk abestu, Aita, ez. Bai, mutil, venga, anima, venga, dia zeiko naiz abeste, venga, zela zan hori. Hau lotzira. Singing in the rain. Ande, I'm singing in the rain, just singing in the rain. What a glorious feeling, I'm happy again. I'm light of the clouds, so dark up above. Let's dance in my heart, and I'm ready for love. Let the stormy cloud change everyone for the place. Come on with the rain and a smile on my face. I walk down the lane with a happy refrain, just singing
dancing in the rain, dancing in the rain, ya da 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 da. I'm happy again. Just singing and dancing in the rain. sé bien. Onderten jako azkenean plana, Plan eharra mauzinuan, Makiabelikoa. Zube ondo bete dozu zure tonto papel hori, Benetan ematen zeban zomixen atzete zindoia zela. Umiek dala sinestu dabe. Hori, tonto papela behetxi beti ondo ezte jate, hori... Bueno, merezi izan da. Bai. Merezi izan da. Bai. Bentset, familia batuta, momentu on bat pasatzea lortu dugu. Basan ordua, Basan ordua. Bai, ja, dare, vamos. Bai. Inaguantable. Ez que gure umiak haundixak itxen da, beste? Bitu hori, zelako akaramelauta. Eta gure naskatikia be antratxo bat itxen dago, ja? Nik uste dut dantza kontu horrekin lagundu miako montzala pixkate. Bai, uste daiola garaia pixkate. Bai, laguntzeko pixkate. Bai, nik uste. Aitxa, ama? Benetan indozu dudana guretako? Hombre, claro, Bai. familia haitxe. Jo, eske, ni benetan edo dantza ikastea. Eta zagatu, Mirenei esaten bale majau. Hori da, ida hona da. Miren, markatu, txiko, markatu. Ez que, guren ez txikiak nahi dago dantzia ikastea. Bai. Bai, gure txikisa da. Zelan hasi dantzan? Txikitatik hasi nintzen dantzan. Nere amak betidan ikin dau dantza eta bere pasua jarraitxut. Nahi bozu telefonua eman eta bialtzen dutut gero kontaktu batzuk eta. Ah, bale. Bai. Bai. Ya está. Zube bai alduzu apuntau, Bai. Arrasca.
amante bandido, bandido, corazón, corazón malherido. Epa, Kontxi, Ba, hemen txen Eskozian eska. Hori baiek dago eurixa, bota eta bota neska. Bai, ematen da Euskal Herrian garela. Bai, zer? Bueno. Ez dutzu sinisten. Ezin da. Ezin da. Goienako zozketiatuko jakula. Baina. Bueno, Bergara itzultzen nahi zenian, kafetxu hartuko. Eta ingo berba. Ala guapa, erarte. Ez duzu ezin ustuko. Ze, ama. Ba, goienako zozketiatuko jakula. ¡Berriz! La madre que le parió. Tanora. Transilvaniako gaztelu zorginduetan. Fenomeno! Fantasmak eta Drakula. Bueno, nik ja nahikoa gaztelu zorgen deukiot, Etxera bueltatzeko gogo pixkabe badaukat. Honek nahi da bena da, Bergara jutia karna bateako. Han beukeko dola fantasmatxoa bere zain, seguro. Bueno, etxa. Lagaiatzen makian ja, Nire egixea esan badaukat, haute. Hola, karnabaletako gogua. Aratuztetako kontzertua ikusi. Mozorroa prestau. Zakit. Kuarriakoekin mazkaixa. Hemengo dantza eta musikiakin gogoa sartu jatorten. Bueno, aurtengo karnabalak topera orduan! Unos malos momentos, siempre hay alguien ahí, no hay que llorar, que la vida es un carnaval, es más bello vivir cantando, ay, no hay que llorar, que la vida es un carnaval y las penas se van cantando. Para disfrutar carnaval, todos podemos cantar. Ay, señores, todo aquel que piense que la vida es cruel, nunca está solo, Dios está con él. ¡Azúcar! Que se quejan tanto, para aquellos que solo critican, para aquellos que usan las armas, para aquellos que nos contaminan, para aquellos que hacen la guerra, para aquellos que viven pecando, para aquellos que nos maltratan,
para aquellos que nos contagian. ¡Ay!